Grabatzen ari garen unean gaueko 12 eta 10 diren honetan, Realak eta Ajaxek anoetan jokatu duten Europa Ligeko Liga faseko bosgarren jardunaldiko norgehiagokaren analisi egingo dugu. Garaipena txuri urdinentzat izan da, 2-huts irabazi diote Ajaxi, esan bezala, eta arnasa hartu du Realak Europan, horixe esango nuke dela gaurko titularra. Gogoratu behar da Reala oso irudi eskasa eman da iritsi dela gaurko norgehiagoka honetara. San Mamesen igandean bat eta us galdu zuen, baina irudi esan bezala oso eskasa eman da. Ajaxek berriz 17 norgehiagoka zeramatzan galdu gabe gaur arte, aurrekoan ere 2-huts irabazi zion Zuoli, baina gaur anoetan ez dute bolada horri jarraipena emateko aukerarik izan. 11koak errepasatuko ditugu. Reala 4-3-3ko bere ohiko sistemarekin irten da Imanol Alguazil. Remiro izan da ATP-an, Aritz Elustondo eskuine galetik, haien ezkerre galetik, Igor Zueldiak eta Naief Agegdek osatu dute atzealdearen erdialdean. Martin Zubimendi izan da euskarri moduan, barnek aldetik Braisek eta Susitxek lagunduta zelai erdian, eta goian eskuinaldetik Takekubo, ezker aldetik Xeraldo Becker eta goian Mikel Oiartzabal. Francesco Farilolik, Ajaxeko entrenatzaileak 11ko hau atera du. Pasberri izan da ATP-an, 4-3-3ko sistemarekin. Hauek ere eskuine galetik Rensch, ezkerra galetik Hato, Bas eta Sutalok osatu dute atzealdearen erdialdea. Jordan Henderson eta Bergis izan dira bi barnek aldeko jokalariak, erdipuntan Fitzgimek lagunduta, eta goian ezkerraldetik Akpom, eskuinaldetik Traore eta puntan Brobi. Partida lehen zatia batez ere oso eskasa izan da bitaldeen aldetik. Ez da ia aukerarik izan. 10. minutuan bai izan da Brobik sekulako aukera izan du Naief Agegden atkatzen nabarmen baten ostean. Egia esan Reala ez da bat ere ongi sartu partidan, jokoaren ekimena eduki nahi zuen, baina bazirudien baloia Realarentzat oztopo bat zela, ez baloia izatea. Atzealdean Ajaxek minimoki presionatzen zuenean ez zuten lortzen ateratzea. Nahiko eroso ikusi ditugu Amsterdamekoak alde horretatik, eta bestaldetik berriz erasora edo apur bat area ingurura iristen zirenean, Reala distirari gabe ikusi dugu, ez? Xeraldo Becker ezkerralde horretatik aritu da berriz ere, behin eta berriz esaten dut, ez zaidala bere postu egokiena iruditzen, baina egia da Imanoli azken aldiz bertan kokatu zuenean ongi irten zitzaiola apustua. Kasu honetan Bartzelonaren aurka anoetako norgehiagoka horretan berriz ere probatu nahi izan du, baina gaurkoan etzaio bat ere ongi atera. Esan bezala Brobik sekulako aukera izan du 10. minutuan, benetan Realak arnasa hartu du. Esan dugu beste behin ere, Ajax egia esan Realaren akatsak itxaroten ari zen orokorrean. Lehendabiziko minutuetan oso kombinazio gutxi ikusi ditu Ajaxen aldetik. Jordan Henderson eta hauek zelai erdian oso kamuts ikusi ditugu. Egia esan inongo protagonismo hori gabe, baloi nahirik gabe, eta Realari baloia ia une oro emanaz, ez? Eta minutuak aurrera joan ala, Realak ez zuen lortzen Ajaxi min egitea, naiz eta jokoaren ekimena eurek eduki, eta lehen zatian benetan txuri urdinak ez dira aritu, eta iraganeko mamuak etorri direla esan daiteke. Eta gainera Ajaxentzat albiste txarrak izan dira. Izan ere Brian Brobik min hartu du, eta bere ordez Kelder atera da. Ez dugu esan, epailea kasu honetan gaurkoan Matej Juch izan dela, eta Bastian Dankert izan dela epailean, barreko epailea, barkatu. Eta esan dezagun, partidan zehar falta gehiegi adierazi dituela. Nik uste ez zaite UEFako prototipoa iruditu epailea gaurkoan, baina ala eta guztiz ere akatse nabarmenik egin gabe ongi eraman du norgehiagoka orokorrean. Hortxe esan dugu Brobik zelaia utzi behar izan duela. Egia esan Realarentzat amesgaizto bat izaten ari zen Brobi. Egia da
esan dugu horre atzealdean akatsak egin ez ikusi dugula, baina esango nuke San Mamesen baino intentsitate puntu bat altuagoarekin irten direla txuri urdinak, ez? Ikusten zen Ajaxeko jokalari bakoitzak batez ere aurrelariek eta Brobi horien adierazgarri nagusia baloia hartzen zutenean nola ager dedo zubeldiak erabat presionatu egiten zuten, ez? Oso aurrean ipini du Realak hasierako presio hori, eta horixe izan da batean Ajaxi jokatzea eragotzi dion faktoreetako bat, eta alde horretatikan iruditzen zaite epaileak falten intentsitatearen listoia oso baxu jarri duela. Lehen zatia amaitzen ari zen, jada aukera gutxirekin, eta 45. minutuan zer gertatu da, Aritze Lustondok min hartu duela. Badirudi orain Imanolek prentxaurrekoan esandakoaren arabera edo esgintze fuerte bat, esgintze indarsu bat izan daitekela, ikusiko dugu, ea baden ala ez, baina lotailu gurutzatua ez den bitartean gaitzerdi izan ere, ohetxoan atera behar izan dute Beasaindarra, etzen lehen zati ona egiten ari, Ajaxeko jokalarien presioak iabetik jan egiten zuen, kasu honetan Akpom zegoen bere egalean, eta horre sufritu du Beasaindarra, gainera erasoan ere saiatzen zen ez takeku gorekin tarteka kombinazioak egiten, eta hor baloia bien arteko joko hori edo eskuinalde horretatik eramaten, baina ez du lortu, ez du sakontasunik lortu, eta Aritze Lustondo min hartu du, eta bere ordez partida era bat aldatu duen Jon Mikel Aranburu irten da, ikusi da beste gazteagoa ere bada, fresko atera da, eta horrek ere noski eragina badu, baina Jon Mikel Aranburuk egin duen norgehiagoka ikeragarria izan da. Lehen da biziko minututik oso kontzentratuta ikusi dugu, Ajaxeko egaletako jokalariei ez die pasatzen utzi ere egin ia inoiz, ez dute euren sorkuntza egiterik izan Ajaxekoek, eta egia esan Jon Mikel Aranbururen norgehiagoka ederra izan da. Kelder izan da, esan dugu Ajaxen aldaketa, ez dugu aipatu bere norgehiagoka, hau ere saiatu da, baina egia da Ajaxek erasoan zer gutxi egin duela, oso kamuts aritu dira Amsterdamekoak, eta alde horretatik behintzat Realak zorte hori izan du, gero bigarren zatian hobetu duenean. 46. minutuan aldaketa oso garrantzitsu bat iritsi da. Kasu honetan Lukas Susicek utzi du zelaia eta Beñat Urriente esatera da. Lukas Susic gaurkoan ez da azaldu, lehengoan San Mamesen ere ez. Eta, bi partida hauetan egia esan, gauza dezentez, hitzein behar dira Luka Susic'i buruz. Batetik, erdilari oso indartsua badela, nagusi izateko horietako erdilaria, baina gero metroak aurrera egin ala denboraldi hasiera baino kamutsago sumatzen dut, ezin paseak barneraka sartu, ezin are azkanpotikan jaurtiketak lortu, eta batean horretarako dauka Realak Lukas Susic, eta bere benetako lana ezin baldin badu egin, horrela zaila izango da, eta aldiz Beñat Urrientesek sekulako norgehiagoak egin bor. Imanolek beste freskotasun nahi zuen, behar bada atzealdean ere Martin Zubimendirekin egokiago jardungo zuen jokalari bat, baloia atzetik irteterako garaian, baina Beñat Urrientesek errealitatea izan da zelaiko gune guztiak hartu dituela, zelai erdian jaun eta jabe izan da, bere irten denetik Realak beste sakontasun baldortu du, egia da Jon Mikel Aranbururen sarrerak ere horretan eragina izan duela, haienek ere partida oso ona egin du, bere gal horretatik egia esan ezer gutxi gertatu da, eta Beñaten partida ikeragarria, eta bigarren zatian beste Real bat ikusi dugu, egia da hor 60. minutuan Ajaxek sekulako aukera izan duela, Fijimek ez utoinera jaurti du, eta bati baino gehiagori egia esan zehozerrek emango zien, baina ez da gola izan, eta hain zuzen ere horren ostean etorri da Realaren benetako erreakzioa. 64. minutuan jokoz kanpo Jon Mikel Aranburu gola egin du, falta bat jaurtiketaren ostean, epaia jokoz kanpo zegoela adierazi du hasieran, eta barrak hori baieztatu egin dio,
eta hortxe iritsi da Realaren hirugarren aldaketa. Kasu honetan, Ander Barrenetxea atera du, Xeraldo Bekerren ordez, egal horretan jokatzeko, eta nork esan behar zuen, Anderrek partida erabat aldatu du. Xeraldo Beker esan dugu, gaurkoan berriz ere ezkerralde horretatik aritu da, saiatu da, barneraka sartzen, kanporaka, apur bat, haienekin kombinazioak eginez, baina gaurkoan ez du gaua izan, Xeraldo Bekerrek, eta aldiz gaua izan duena Ander Barrenetxea izan da, aurrekoan San Mamesen nabarmendu genuen, bere atzealdeko lana egia da erasoan oso kamuz ikusi genuela, baina gaurkoan bigarren zatian atera denean beste Ander Barrenetxea bat ikusi dugu, askoz ere motivatuago, askoz ere parte hartzaileago, berak markatu beharko lituzken desberdintasuna gehiago markatzen, zuloak eta ongi bilatzen, lasterka egiteko, oso Ander Barrenetxea desberdin bat ikusi dugu. Eta Ajaxek ere aldaketa bikoitza egin du, kasu honetan Traore eta Bergis atera dira Banel eta Van de Bomenen ordez, egia esan Traoreren norgehiagoka, esan dugu Ajax erasoan nahiko kamutz ikusi dugula, Traore korraienekin ez dio askotan izkin egin, egia da tarteka lasterka ateratzen zela, baina orokorrean ez du lortu hortik desberdintasuna markatu eta Ajaxi aukerak sortu ahal izatea, eta Ajaxeko jokalariaren norgehiagoka benetan kaskarra, bere ordez Van den Bomen atera da, eta Bergis ere kendu du, Bergisek hor zelai erdian, Ajaxek kombinatzen zuenean, eta ez du askotan ikusi, bere ordez Banel atera da, biek ala biek ez dute partidan iraultzarik egitea lortu, hain justu ere lortu dutena izan da Ajaxen beherakada nabarmena, eta hori 77. minutuan baliatu du Realak, Take Kubok eta Aranburuk norbanako jokaldia egin dute, Take Kubok eman dio Aranbururi, gero Aranburuk berriz ere Take Kubori, Take Kubok alboko marra bilatu eta Ander Barrenetxeari erdirak eta egin, eta Donostiarrak atea hutsik zuela, ez du barkatu atzetik iritsi denean Realarentzat oso gol garrantzitsua izan da hau, inongo zalantzarik gabe. Eta honek noski arnasa eman dio. Gainera txuri urdinek ez dute intentsitatea jaitsi, eta gero Ajaxek beste bi aldaketa egin ditu, kasu honetan Jato ezkerregaleko jokalaria eta Fitz-Jim kendu ditu, Jatoren orgeiagoka hor ezkerralde horretatik, Take Kubo ez defenditu behar izan du, eta ez da horiek ez dira lan errazak sekula egaleko jokalari bat entzat izaten, Take Kubo ezalako jokalari bat defenditzea, Wingdal atera da bere ordez, erasora joan behar zuen Ajaxek, Fitz-Jim ere apur bat nekatuta zegoen, naiz eta aukera oso garbi bat izan duen, eta orokorrean Ajaxen jokalari onenetako bat izan den, egia esan, eta Wingdalek eta Hillinsonek ez dute lortu ez da ere, Reala nagusi zen, ia duelo guztiak irabazten zituzten txuri urdinek, eta Ajax erabat ondoratutako talde bat zen, eta 85. minutuan, Aranon Take Kubo area barruan txartu goxo ezkerraldera kokatu du baloia, eta nahikoa izan da gola egiteko, 2-0 zen, festa nagusia noetan, da oso zaila zen Ajaxek horri buelta ematea, eta Realarentzat oso gol garrantzitsua. Gainera, gero Oiartzabal eta Kubo kendu ditu, esan dugu Mikel Oiartzabal gaurkoan, kamutx samar ikusi dugu baita ere, asko hauka hobetzeko, Eibartarra ez dago momentu honean, errealitatea ikusi egin behar da, eta aldiz guztiz aurkakoa Take Kuborekin, gaurkoan azte partida atera duen, Reala gehien behar zuenean, gehien eskatzen zenean, hortxe agertu da ninpoia, eta beste behin ere berak hartu du eskerga guztia bizkarrean, eta berak eraman du talde aurrera. Euren ordez Sergio Gomez eta Umar Sadik irten dira, egia esan hauek ez dute zer handitarako aukerarik izan, postuarengatik. Pentsatzen dut Sergio Gomezek boleto asko izango dituela
igandean Betisen aurka titular izateko ikusiko dugu. Sergio Gomezek horixe baitauka ona, edozein postutan joka dezakela atezainezik oraindik noski. Eta bestalde Umar Sadik, aurrekoan polemika izan zenez, derbian etzuelako atera Imanolek, gaurkoan 3 minutu eman dizkio, baina bi hauek ez dute zertarako aukerarik izan, jada partida itxita zegoen, aiak samilduta, Reala berriz gora etorrita, eta 2-0 emaitzarekin, egia esan Realarentzat ezinbesteko garaipena izan da gaurtik aurrera beste modu batera ikusiko dira gauzak Donostia aldean, eta honen ondorioz Reala 16. geratu da 7 punturekin, aldiz Ajaxek zuzenean sailkatzeko postu hori eutsiko die 10 punturekin. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izan duzue, bitartean izan agur.